Haupa, gaixo, Claudio Landa naiz, kazetaria eta telebista aurkezlea eta Perlak izeneko atal honetan Gaztezulok proposatutako galdera batzuk erantzuten saiatuko naiz. Lehendakaria izango banintz? Euskara indartu, erdigunean jarri, babesteko neurriak hartuko nituzke, batez ere babesteko eta blindatzeko. Jasan behar dituen eraso guzti hoien aurrean. Eta bide batez, lan egutegian jaiegun gehiago sartuko nituzke. 2 edo 3 jaiegun gehiago, ondo? Hori bai, zerren, kanpaina elektorala. Zein saiotan disfrutatu dudan gehien. Askotan gozatu dut, baina bat aukeratzekotan mitiko bat aukeratuko dut. Sorginen Laratzan, oso ondo pasatzen genuelako. Hegazkin batean sartuko nituzke edariak eta janariak barra. Eta poltsa handi batean, hegazkinean sartu eta Kristo merendola egingo nuke barruan. Apuntatzen zara? Eta hoiek garako belaunaldi onpa. Hau honek euskal jatorria du. Euskal Herrian ez da bizi, nik dakidala. Baina gauero bat divertigarri bat egiteko Jako Belordi aukeratuko nuke. That's not true. I have Basque descent, which is this little place between France and Spain. Aizu, Jako, beira, proposamena. Hau ikusten baldin bazaude, zita bat egin dezakegu. Gau divertigarri bat elkarrekin partekatzeko. Nire Instagrama bilatu, eta jazta, zita eginda. Baserria, oso saio arrakastatsua eta potentea delako, eta gainera jende asko galdetzen dit. Baserria bueltan noiz etorriko da. Nik proposatzen dut. Baserriaren 3. edizio berria. Nik baserriagatik mato. Hemen dudarik ez daukat. Ligatzerakoan nik eman behar izan dut beti lehen pausoa. Noizbait gertatu da beste pertsona batek niri fitxak sartzea edo amua botatzea. Berak ligatu nahi zuelako, baina egia esan hori gutxitan gertatu da. Gehienetan nik eman behar izan dut lehen pausoa. Alakoa da bizitza. Ze, ondo? Hala, segi. Gaztezulo. Musu handi bat, haupa zuek.